pentzuleok. Belarriak prest? Hasiko da bidaia. Hau da, hau podcasta. Ezkidetza eta askatasuna uinetan zabaltzen dituen ahotsa. La chama, agüita fresca, para los peces, para el desierto. Egunon entzuleak, gaur jorratuko dugun gaia arrazismoa izango da. Horregatik, arrazismoaren gaur egungo egoerari buruz arituko gara, baita hainbat erreferenteri buruz ere. Beraz, arrazismoaren inguruan izango dugun eztabaida honetara gonbidatzen zaituztegu. Baina horrekin hasi aurretik, eskerrak eman nahi dizkiogu La Txama taldeari, haien abestia zure begiak gure podcastaren musika bezala erabiltzen usteagatik. Sartu zara, nieben dago mundu honetan harrapatuta. Atea jotzen dabil. Haien abestia erabiltzen utzi ez baligute, hasiera mugitu hau izatea zinezkoa izango zatekeen. Abestia aukeratu dugu entzule gazte eta euskaldunekin konektatzen laguntzen gaituerako. Esan bezala, aukeratu dugun abestia zure begiak izan da, baina txirula abestia euskaraz zitatzi izan balute hori aukeratuko genuken. Guk atarrabian entzun genituen eta asko gustatu zitzaigun. Haien kontzertoren batera joatea animatzen zaituztego, zalantzarik gabe. Zagauean piztuta uztetut argia, nire ondora etortzeko Virginia, bizitokia omendunik lurazpian, espaldi galdua dut gertatzen denaren aria, erdit inporta zelako nere movida, tanu zaude. Gaur eztabaidatuko dugun gaia arrazakeria da, baina ongi aldakigu zer den arrazakeria. Arrazakeria pertsona baten aurkako gorrotoa, errefusa edo bazterketa da. Bere arraza, azalaren kolorea, jatorri handikoa edo hizkuntza dela eta horrek bere giza eskubideez gozatzea eragozten dio. Pertsona batek bestearekiko duen nagusitasun sentimendu irrazional batetik sortzen da. Gaurko saioan, Ane, Xabi, Jon, Aitana eta Junek gure iritziak emango ditugu hautsak arrotzen dituen gai honen inguruan. Zuek arrazismoa hitz batekin lotuko bazenute, ze hitzekin lotuko zenukete, zer datorkizue burura? Kaixo, ni Xabi naiz eta arrazismoa hitz batekin lotu beharko banu, bazterkeria izango litzateke. Kaixo, ni Ane naiz eta arrazismoa hitz batekin lotzeko diskriminazio hitza bururatu zait, baina hitz askorekin lotu ahalko litzateke. Aupa, Aitana naiz eta ni arrazismoarekin hitz bat lotu beharko banu, aurre iritzia hitzarekin izango litzateke. Egunon, June naiz eta zaila egingo litzaidake arrazismoa hitz bakar batekin lotzea, baina niretzat arrazismoarekin lotura handia daukan hitz bat gorrotoa izango litzateke. Kaixo, Jon naiz, nik arrazismoa definitzeko hitz bakar bat aukeratu beharko banu, bidegabekerian hautatuko nuke. Guri hau zaila iruditu zaigu, baina ez hitza bilatzea baizik eta hitz bakar batekin arrazismoa eragiten diguna azaltzea. Zuri kostatu alzaizu? Tira, heldi ezaiogun ba gaiari. Joan den egunean irakurri nuen Asioa aldizkarian zein den gaur egungo egoera estatu batuetan izerekin gertatzen ari den guztiarekin. Albistean aipatzen zen izek sarekadak egiten jarraitzen duela. Los Angeles, Chicago, Denver, Philadelphia, Phoenix eta San Diego inguruko komunitate latinoetan. Texas, New Mexico, New York eta Florida hirietan. Eta erdialdeko Kalifornia bezalako nekazaritza zentroetan. Hauetan jatorri latinoko hiritarrak atxilotu edo gelditzen dituzte eta herritartasuna frogatzeko eskatzen diete, gehienetan indarra erabiliz. Baina zera zehazki aiz, zer esan nahi du? Aiz inmigrazio eta aduana indarrak dira. AEB-etako inmigrazio legeak betetzea arduratzen den agentzia nagusia. 2001ko irailaren 11ko eraso terroristen ondoren sortu zen, eta egungo segurtasun nazionaleko sailarekin batera sortu zen. Egia da, nik atzo, El País aldizkarian Liam umearekin gertatutakoa irakurri nuen. Liam 5 urteko mutikoa da Minnesotan bizi dena. Albistean azaltzen da, urtarrilaren 20an Liam beraitarekin ikastolatik itzultzean, izeko agentek atxilotu egin zituztela, bai bera eta bai bere aita. Albistean aipatzen da Ekuadorreko ia 30.000 horrek zeharkatu dutela muga azken hamarkadan. Kasu honetan ere indarrez eraman zituzten. Nik gaur goizean beste atxiloketa baten bideo bat ikusi du sare sozialetan, zeinetan emakume bat indarrez eramaten zuten. Albiste hauekin ikusi dezakegu nola dagoen arrazakeriaren gaia gaur egun mundu mailan.
Albiste hauek erakusten digute gaur egungo gai oso jorratua dela. Baina gure inguruan ere arrazakeria kasuak daude. Zehazki Nafarroan esaterako hainbat gauza gertatu eta gertatzen dira gai honekin lotuak. Hori egia da, garrantzi handiago izan beharko luke eta gehiago hitz egin beharko litzateke honen inguruan. Geroz eta ekintza gehiago daude pertsona hauek laguntzeko. Esan duzun bezala, hainbat ekimen egiten ari dira, baina berriena Katakrak liburu dendan abiarazi dutena da. Negu gorriak izena du eta urtarrilean hasitako etxe bizitza izateko eskubidearen ekimena da. Honetan, Iruñean kalean bizi diren 16 pertsona hartu dituzte Katakraken, gehienak jaso ikastola zaharra bezalako lekuetan. Hori gaur egungo egoerarekin lotuta dago, baina historian atzera egingo bagenu, Nafarroan arrazakeria sufritu duen talde oso ezagun bat egon zen. Agoteak dira gai honekin lotura handiena daukaten pertsonak. 12. mendearen eta 20. mendearen artean izan zen. Agoteen aurkako arrazakeria eta marginazio Europako gizarte bazterketarik luzenetako bat izan zen. 800 urte baino gehiago iraun baitzuen. Talde hau Baztango bailaran zegoen. Egia da, Aitonarekin aritu nintzen honetan hitz egiten eta informazioa bilatzen. Agoteak ez diren ez erlijio bat ez da etnia bat, baina arraza madrikatutzat hartzen zituzten. Muga gogorrak ezarri zizkieten, adibidez, Elizako bazterkeria, lan eta jabetza mugak, aurreiritzi fisiko. Nik honen inguruan irakurri nuen. Naiz eta 1812ko konstituzioak eta Nafarroako gorteek eskubide berdintasuna eman zieten diskriminazio sozialak bizirik iraun zuen 20. mendearen erdialdera arte. Gaur egun Agoteen memoria euskal historiako atal ilun eta garrantzitsutzat hartzen da. Nik uste dut Agotena oso garrantzitsua dela lotura daukalako gure herrialdearekin. Nire inguruan ikusi dudanagatik arrazismoa oso lotuta dago azal iluna dutenekin. Arrazismoa talde askok jasatzen dute. Afrodescendienteek, ijitoek, indigenek, musulmanek, baina Espainiaren kasuan ijitoenganakoa da larriena dagoen gaur egun. Nik ere horrela pentsatzen dut. Arrazismoa oso lotuta dagoela beltzekin. Kasu gehienak azal ilunekoek jasaten dituztelako. Baina badaude beste arrazismoa mota asko eta garrantzi berdina dutenak. Esan duzun bezala, Espainian ijitoekin arazo larri bat dago. Hori egia da, zuek esan duzuenaren harira ijitoenganako arrazismoari buruz gauza gehiago ikertzera jarri naiz. Adibidez, RTVko albiste batean azaltzen duen bezala, 3 ijitoetatik batek arrazismoa jasan izan du. Salaketa gutxien jartzen dituen taldea da, sisteman konfiantzarik ez dutelako, eta emakume ijitoen kasuan berriz biktimizatzeko beldurrez daudelako. Honen harira, eitb.eusen ikusi dugun bideo batean, ijito batek galdetzen du ea zergatik ez dira historiako liburuetan agertzen 600 urte existitzen daramatzaten arren. Pasaden astean berriagunkarian ijitoi buruzko iritzi artikulu bat irakurri nuen. Honetan gauza desberdinak azaltzen ziren, hoietako bat gurasoek bere semeak eredura eramaten dituztela aereduan ijitoekin elkartuko zirelako. Hau gizarte bezala pauso bat atzera da. Egia da, nik baita ere irakurri nuen. Ni larritu ninduena izan zen esaten duela gure kontzientzia lasaitzen dugula pentsatuz ijitoak direla ez dutenak integratu nahi. Eta hain lasai geratzen gara. Nik uste dut Espainian oso ezkutuan dagoela ijitoenganako gorroto edo arrazakeria. Ijitoek ez dute jasaten dutena salatzen gaur egun haien kontrako aurreiritzi asko daudelako eta salaketa gutxien jartzen dituen taldea delako. Sisteman konfiantzarik ez dutelako eta emakume ijitoen kasuan berriz biktimizatzeko beldurrak daudelako. Arrazismoa toki askotan eta egoera ezberdinetan ikusten da. Gainera, geroz eta normalizatuago dago. Egia da, gaur egun edozein tokitan ikus dezakegu egoera desatsegin bat arrazakeriarekin lotuta. Ni futbolzalea naiz eta geroz eta normalagoa da futbolariek iraina jasatea beraien etniarekin. Niri ere futbola gustatzen zait. Viniciusen eta Laminen kasuak dira ezagunenak. Eta niri gehien harritu nautena. Nik ez dakit ezer futbolaren inguruan, eta ez dakit asko arrazismoaren egoeraz futbolean. Azaldu aldidazu ezer gertatzen ari den? Vinicius Real Madrileko aurrelaria da eta Brasilgoa da. Bere kasua izan zen Espainian estadioetan irain arrazistak gorroto delitu gisa gaitzesten zaituen lehena. 2022ko abenduaren 30ean gertatu zen, Real Valladolid eta Real Madrilen arteko partiduan. Futbol munduko kasurik eztabaidatuenetako bat da, inplikatutako pertsonek zigor hauek jaso zituzten.
urtebeteko espetxe zigorra, 1.080 eta 1.620 euro arteko isuna. Minizizena da famatuetako bat, baina Lamin Yamalren kasua ere antzekoa da. Lamin Barça taldeko jokalaria da. Kamerak Real Madrideko hainbat zale grabatu zituen Lamin irentzen. Urriaren 26an Santiago Bernabeun jokatu zen partiduan, eta guztiek zigorrak eta isunak jaso zituzten. 5.000 euroko isuna eta kirol eremuetatik 12 hilabeteko debekoa ezarri zieten. Lamineri madarikatua mairua, meizko mairua eta dingabe lagundu gabea bezalako oiloak bota zizkioten. Ze pena horrelakoak oraindik gertatzea. Bai, baina denak azkenean gara pixka bat arrazistak naiz eta ez garen konturatzen. Adibidez, duela gutxi inauteriak izan dira, eta geroz eta ohikoagoa da arrazistak diren mozorroak aurkitzea. Hori guztiz egia da, pasaden urtean nire taldearekin mozorroa aukeratzen ari ginela ideia asko atera ziren. Baina ikusi genuenetako bat neska beltzaranaz mozorratzea zen, umearekin, kartoian, trenzekin, saskia buruan, baina ikusi genuen mozorroa horrela egitean errealitatera gehiegi hurbiltzen ginela. Orduan erabaki genuen hori ez dela izango aukera bat eta gainera oso gaizki iruditu zitzaigun horrelako mozorroak egotea. Hori izendatzeko badago termino bat, blackface izena duena. Geroz eta normalagoa da mozorro rasistak aurkitzea. Agian jendea ez da konturatzen egin alduen bidez. Egia da batzuetan konturatzen direla. Ni pertsonalki mozorro hauen oso kontran nago. Esan duzuen terminoaren inguruan, horretaz hitz egiten duen iritzi artikulu bat irakurri nuen. Honetan esaten du blackfacea ez dela zerbait berria. Eta Shakespearen garaian, pertsona zuriak beltzez margotzen zituzten gorputza eta modu iraingarri eta exageratuan antzesten zuten. Beltzen kolektiboari burla eginez. Bueno, gaurko saioan gauza asko aipatu ditugu. Aizeren egoera estatu batuetan, agoten historia Nafarroan, ijitoen aurkako diskriminazioa, hori guztia ikusita, argi geratu zaigu arrazakeria ez dela urruneko zerbait, gure inguruan dagoela baizik. Bai, eta gainera ikusi dugu arrazakeria forma askotan agertzen dela. Batzuetan oso bortitza da, beste batzuetan isilagoa. Horregatik, nik pentsatzen dut garrantzitsua dela gure jarrerak ikustea. Agian ez gara konturatzen, baina gure hitzek ere eragina izaten dute. Horrek lotura handia dauka historiarekin. Agoteekin gertatutakoa edo ijitoek jasandakoa gogoratzeak erakusten digu diskriminazioa normalizatu dugula. Eta galdera bat egin nahi dizuegu. Nola izan daiteke hainbeste urte pasa eta gero antzeko egorak bizitzea? Nire ustez, isiltasunagatik da. Futbolean adibidez, urte askotan irain arrazistak ohiko bezala hartu dira. Orain zigorrak jartzen hasi dira, baina ez da beti horrela izan. Baina nire galdera da, nahikoa egiten ari gara. Nik uste dut aldaketa txikietan dagoela irtenbidea. Ez normalizatzea, farrik ez egitea, azkenean arrazakeria ez da soilik legeen kontua. Gizartearen kontzientziarena baizik. Dena esan da dago. Nik zuek bezala pentsatzen dut eta esan duzuenarekin oso ados nago. Erraza ez izan arren, egoerak salatu behar dira eta ez isilean eraman. Bestela, gizarte bezala ez diegu inoiz aurrera egingo eta estankatuak geldituko gara. Gaurko podcastarekin hausnarketa bat proposatu nahi genuen, eta espero dugu lortu izana. Eta honekin amaiera emango diogu gaurko saioari. Espero dugu gehiago erakutsi izana eta garrantzitsuena ongi pasatu izana. Honekin lortu nahi duguna pentsatzea da eta horrelako gauzak ikustean ez isiltzea. Laguntzea edo laguntza bilatzea. Garrantzitsuena guk horrelako gauzak ez egitea. Guztion ardura da arazo honekin amaitzea eta irtenbidea gure eskuetan dago. Eskerrik asko entzuteagatik eta espero dugu gure solasaldiak zuek pentsaraztea. Hurrengo arte! Ikusi baina zinjo zerua tripa goiti beran astuta gauean biokoean sartuta ume bat izpilu aurrean mutua bizitza dauka itxututa zure gezurreti diruditegia maitasuna aztertu dut maitia eta gauean piztuta uzten argia nire ondora tortzeko ama virginia bizitokia omendunik lurazpian espaldi galdua dut gertatzen denaren aria ez dit inporta zelako nere movida ta nu zaude nu zartu zara hemen nago mundu honetan harrapatuta ta nu zaude nu zartu zara hemen nago mundu honetan harrapatuta Mila esker gurekin egoteagatik.
jarraitu ideiak zabaltzen, jarraitu askatasuna eraikitzen. Hau izan da, hau podcasta gaurkoz. Baina, horrengora arte...